Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Arratsalde on denoi, gaurko osoko bilkura martxoko ohiko osoko bilkurari dagokiona izango da. Nahiz eta azkeneko plenoa apirilaren 1ean egin gendun, eta izan zen Madrileko datorren udal hauteskundeetako maietako zozketa egiteko. Dana gaude, beraz, Begoña nahi dezunean, hasi egingo gara. Kaixo, gabon. Aurreneko puntua da ondorengo akta onartzea, 2019ko apirilaren 1eko aparteko osoko bilkurako akta. Norbaitek badaka... Aldeko botuak? Hau batez onartu da. Bale, ba. Bueno, Bigarren puntua gai zerrendatik atera egingo dugu. Bigarrengo puntua zen udatek herritarren arreta zerbitzu berrian parte hartuko duten administrarien lanpostuen behin-behineko balorazioa onartzea. Balorazioa onartzeko irizpideak oinarrituko gea orain atera berri den arautegi berri batian, orduan berriz ere personal batzordetik diktaminatu beharko dugu, beraz aterako dugu osoko bilkura honetatik eta hurrengo osoko bilkuran sartuko genuke puntu hau. Ados, 3. puntua, onartzea musika eskolako irakasleen 3 urtekoen kalkulua lan hitzarmenean barneratzea. Musika eskolako langileen lan baldintzak homogeneizatzeko helburuarekin 2018ko abenduaren 20ean onartu zen dekretu bat, eta bertan Tolosako musika eskolako hainbat langileen aniztasuna eguneratzea onartzen zen. Horren ondorioz 3 urteko aldaketa egitea eta baita ere legez dagozkien atzera eraginkortasunak aplikatzea. Gaur egunean Tolosako musika eskolan udal langileak, dauden udal langileak 3 taldetan sailkatu daitezke, aldizkako ezfinkoak, mugagabe ezfinko jarraituak eta mugagabe ezfinkoak. Orain arte egindako kontratazioak aztertu egin dira eta epaitegiak aitortzen dutenaren arabera, esan dezakegu egiten diren kontratazioak mugagabeak direla, hori horrela izanik eta gaur egunean egon litezkeen laneko egoera diskriminatzaileekin bukatzeko, diktamenean daukazute udal idazkariaren azterketa juridikoa, nun oinarritzen den aztertutako langile mota ezberdinen aniztasuna eguneratzea erabakitzen da eta honen eragina aztertzea baita ere. Diktamenean dago baita ere udaleko hitzarmena aldatzeko prozedura zein izango den, tartean osoko bilkuraren onespena eman beharko dio hitzarmenaren aldaketari. Beraz, gaur onartzen dena da Tolosako udaleko lan hitzarmena erregulatzen dituen lan baldintzen akordioak aldatzea eta ikasturtez ikasturte era jarraituan kontratuak izan diren musika eskolako irakasleen kasuan 3 urtekoen zenbaketarako kontratazio jarraitu guztien epealdia kontutan hartzea. Eta gero akordioa musika eskolako zuzendariari eta komiteari jakinaraztea. Cristian. Musika eskola dagokienean pentsatzen aintzinatasunaren eguneratzea egiala gaur onartzen ez aniztasunarena. Espero dezan, erreferentzinez musika eskolako irakasleen kontratazio urtetan indien kontratazio irregularrei dagokionean bintzat aipatu genuen, enplegu plana onartu genunen, datorren legealdia behi da musika eskolari bintzat hausnarketa eta etorkizuna gidalerrotu beharko zaiola eta espero dut lanpostu baloraken taken ere kontutan izango iala. Horrekin ez daukau inungo arazoik, aurretikan aipatu dugun bezala, baina bai ez genuke aipatu gabe utzi nahi, batez ere bai mai gainean geldituan bigarren puntuai erreferentzinez, eta baita honi ere pertsonaleko gaiak izan dian 2 puntu hauei erreferentzinez, kezkatuta gaudelako goizeko bileran aipatu dugunaren hildotik, eta baita bozeramaile bileran aipatu genunetikan, azken personal batzordeako deialdia egiteko garaian eta batzordea bera egiteko garaian erabili dituzuen moduen gatik. Azalduko izuet, azken baten deialdia jaso genuen personal batzordekoa deialdia jaso genuen.
gu EH Bilduko oposizioko taldetikan Iñaki eta Biok gea batzordekideak, Biok aipatu genuen ezingo ginela batzorde hortan ordu hortara azaldu, ez zitzaigun inolako erantzunikan eman, eta alare, bazpare, batzorde bezperan, gure ordezko den Kristinak, deitu zion teknikariari adieraziz, bi batzordekideok ez ginela jungo, eta berak ere, ordezko gixara, ezingo zula ordu hortan jun. Egun hortan ere ez genuen inolako erantzunin jaso deialdi aldaketarenek, eta batzordea balimazan, ez dakizte honetan goizeko 8:00, 7:00 jaso genuen e-mail bat, adieraziz batzordea mantentze zala. Inolako aukerari gabe, mantenduko balitz ere, ezin genuen ez da antolatu ere. Kudaketa, ez dakit nola baloratu, ez dakit negargarria esan, ez dakit izan dan hau desproposito bat, ez dakit ze hitz erabili hau adierazteko. Ze azken baten, hemen gabiltza denok gora eta bera, elkar ikustegian, nik uste gainera jakinda plenorako gaiak ziela, onartu inbartziela, gutako baten presentzia ezinbesteko ikusten dut ni behintzat, ze azkenen batzordea ospatu da, gobernuko zinegotziei informatu die eta onartua, osea da pasa aurretik eta plenora, eta gaina are gehiago gaur ikusi da, gora bera, azkenen mai gainean utzi barri izan dudala gaia, erabat osatuta etzeolako puntua. Orduan, bakit oain esango iazuela, datorren legealdia behi da, hoi dena ondo arautu behar dela, batzorde maiztasuna definitu behar dela eta ordutegi horiek horrekin ados, baina goizen esan izueten bezala, azkenen dei bada. Ezin dezuela etorri, noiz gelditu gaitezke? Eske ezin dela hemen apisinadora pasa, eta hala, kosta batzordea itea, onartzea eta guri muzin eginez. Baina, alare, eta pixkatinakik aipatu dizun bezala, legealdi honetan zehar gure jarrera eta estiloa izan den bezala, ez daukau bestelako eragozmenik eta puntu hau onartuko dugu. Bai, pixka bat zuri erantzunez Lore, egia da bat personaleko batzordea egintzanen, goizeko 8:00 egintzala deialdia, eta zuek adierazi zen utela, ordu horretan ezintzen utela, eta agian hor formatan telefono dei bat faltatu izan dudala, ez? Baina batzorde buruak ezintzun zuek nahi zenuten orduetan, 10:00, batzorde burua egon behar du. Batzordean, bi gai zeuden langilei eragiten zienak, eta gaur goizean bertan egin dugu bilera bat zuekin, bai teknikariarekin eta bai udalidazkariekin, gai bakoitzak adierazten da esplikatzen, ez da. Pixka bat ere zuek egindian, orain artean egindian personal batzorde guztietan bezala informazio osoa emateko, ez? Agian telefono dei bat falta izan duzan, baina asmoa ez izan oposizio gainetik pasatzea, de hecho horregatik deitu nizuen eronek eta gaur goizean egon geha elkartuta, gai guztiak errepasatzen. Eta modu guztietara, zer horrek aipatu duzu, baina esango dizu datorren legealdiarako, eta hori hitz egin dugu lehen gure artean baita ere, batzordeak finkotasun batekin antolatu behar dira, ez aldala legealdi hasieran erabaki batzorde bakoitzan kideak nola konpatibilizatu bakoitzan ordutegiak, baina ezin da erabat aldatzen jun, ze gainea Tolosako udalak batzorde kopuru handia dauka, hori ere begiratu beharko da, udalbarruko antolaketa egokia bat egiteko, ez? Baina, ez da nahitazko ezer egon, saiatu gea gaizki egindakoa zuzentzen, eta informazio guztia zute eskura. Txiki bat egin dezaket, beste gabe ez dadin gaizki ulertuik egon, azkenen, guk ordu bat proposatu genuen, ordu alternatibo bat, beste zuen aldetikin inolako bestelako aukerarik ez ganulako izan. Osea, hitzeitea geneukan, guk izan ziteken beste edozein ordutan kideok, azkenen aurreko legealdin, lehen aipatu izueten bezala, jakinda bakoitzak bere lana eta bere bizitza badaukala, adostezan deialdia egin aurretikan. Personal batzordean hain zuzen ere alaxe itezan, eta beste gabe informatu gaituzue, gaur goizen, zer gutxigo, baina onartzeko puntuak dira esan nahi dut,
bueno, gu guztiok, behintzat, naiz eta oposizioan egon, gauza horiek batzordetan bozkatzea ere, bueno, gure eskubidea da, ez soilik informatzea, baina, bueno, informatuta gelditzea. Hombre, noski zuen eskubidea dela, baina, bueno, ez naiz jungo joan nahi ez deten tokira, eta ez naiz hasiko aurreko legealdian gora berak aipatzen, porque aipatuko nituzkenik, bakarrik esangoet, bereziki berdintasun batzordea zala irekia eta pixka adostean aldekoa. Bestela, 1001 adibide jarri nitzakeen, jarrera etzala hain adostasunaren aldekoa oposizioarekin behintzat. Bai, eske hoi oso erresa da, eta hementxe bukatuko ez nibentzat oso erresa da hoi hola botatzea eta azken hitzarekin hor gelditzea, baina hoi ez da egia. Personal batzordeta zaigea, eta nik ustet personal batzordeen kide izandakoek ez dutela ukatu deitze zitzaiela lanaldiaren arabera beraiekin adosteko ordua. Eta holako zerbait esan barbalin batzuz, zehaztasunakin esan eta argituko ditegu. Bueno, esan dut, nik ez nun leku hortan kokatu nahi, baina bueno, azkenen beti kokatzen dira zuten nahi ez duten lekuan. Jarriko dut adibide bat, eta gainea batzordeak finkotasun handiagorekin egiten zian. Ez zeuden hainbeste gora bera legealdiotan egondan bezala, eta nik uste dut gobernun aldetikan egondala beti borondatea adosteko, guain legealdien maieran gaude, 4 urte guzti hauetan. Bueno, adibide bezala jarriko dut kultura batzorde bat. Halako batean, zinegotzia, tamalez Joselu Andueza zendu zanean, nik kultura batzordean parte hartzeko eskatu nun, eta nola egiten zian ordu horretan ezin nun jun, aldaketa eskatu nun, da santziazun ezetz. Santziazun ezetz. Inolako esplikazio gabe. Neri neroni. Urrongo puntura. Lehendabizi bozkatu beharko da, ez? Bozkatu da. Nik ez jaso bozketarik, horregatik, bozkatu behar dago, Bai. Aldeko botuak? Hau batez. Bale, bosgarrena, itxitako ekitaldiko fakturak onartzea. Faktura hauek dira 2019 ekitaldian jaso diren fakturak, baina 2018ko ekitaldiko faktura data dutenak. Osoko bilkuratik pasatzen dira, eta, bueno, hori da. Ez da, inorrek zerbait komentatu nahi duen, edo zuzenean onartzera pasako behar. Aldeko botuak? Hau batez. Seigarrena da kontu ematea, berri ematea. Tolosako udaleko herritarren arreta zerbitzua udate arautzen duen ordenantza behin betiko onartu izanaren berri ematea. Bai, abenduaren 4ean eman genion hasierako onespena, udate arautzen duen ordenantzari, informazio publikoan egonda 30 egunez, erreklamaziorik ez da aurkeztu eta bakarrik da adieraztea pleno honetan ordenantza dagoeneko behin betiko onartuta dagoela. Bale, gero urrengo puntua, alkatetzako dekretu hauen berri ematea 2018ko abenduaren 31koak, eta hor dauzkazute 2018-2385-etik 2018-2386-ra. Eta gero 2019ko otsailaren batetik 28-ra. 2019-163, hortikan hasita, 2019-371 horreaino. 8. puntua aipatu duzu ez? 7 eta 8 batea? Aipatu duzu 8. Ai, barkau, bai. 7. eske, zenbakia saltatuta daude, puntu bat kenduta olako, eta orduan liatzen nahi naiz. 7. da, 2019-457 alkatetza dekretuaren berri ematea. Alkateak tokiko gobernu batzarrari eskumenak eskuordetzea. Bai, aldatu dela hori bai. Bai, bueno, hau dago pixkat lotuta herritarrekin burutzen diren izapideen berrazterketa bat egin da legealdi honetan, izapide guztiak, administrazioaren funtzionamendua azkartzeko eta prozedurak simplifikatzeko helburuarekin azkartze horretan, alkateak ze eskumen eskualdatzen dizkion gobernu batzarrari dekretu berri bat osatu dugu. Hor dago diktamenean jarrita kontratazio eta ondarearen kudeaketari dagozkionak, kudeaketa ekonomikoari dagozkionak, personal kudeaketari dagozkionak,
eta hirigintza alorrari dagozkionak. Baita aipatzen dira desadostasunan kasuan ere gaiak gobernu batzordera eramango direla, gai berari buruz egindako txosten teknikoak kontraesanak baldin badaude, eta proposamen politiko eta txosten teknikoen artean baita ere desadostasunak dauden garaian gobernu batzordera emango genituzke. Bestela, alkate dekretuz egingo dira, modu guztietara jakinarazpenak egingo dira, jakiteko alkate dekretuz ere ze onartzen diran, orain arte egindan modu berdinean. Bueno, gero, orduan, alkatetzako dekretuen berri ematea, hori lehen aipatu dudana, eta orain, zerbait? Eta 7. ez da bozkatu behar? Ez. Bale. Ez, hori da alkatearen, hori da dekretuz erabaki den gauza bat, alkatearen eskumena da. Hurrengoa dekretuena, zerrez, bueno, jarretuko dut orduan. 9. mozioa Tolosaldeko emakumeen etxearen egitasmoa onartzeko eta hura garatzeko konpromisoa hartzeko. Mozioa irakurriko dut. Tolosaldeko emakumeen etxearen egitasmoa onartzeko eta hura garatzeko konpromisoa hartzeko. Emakumeen etxeak eta txokoak mugimendu feministaren errebindikazio historiko izan dira eta dira. Eskaera hori 80ko hamarkadan hasi zen gauzatzen estatuan, hain zuzen ere, Zaragozako eta Kataluniako ekipamenduak sortu zirenean. Euskal Herrian berriz, 2003koak dira lehen ekimenak. Emakumeen etxeak jarri zirenean Ermuan aurrena eta Arrasaten ondoren, eta 2004an ireki zuten Eibarren. 2010tik aurrera etorriko ziren besteak, Gipuzkoan, Donostian, Hernanin eta Azpeitian, Bizkaian, Basaurin, Ondarroan eta Durangon, eta Nafarroan, Iruñean. Denek helburu bera dute, baina bakoitzak bere egiturak kudeatzeko modua eta funtzionamendua ditu, udalerri bakoitzaren errealitate eta beharretara egokituta. Aipatzekoak dira Donostiako eta Ondarroako etxeak, kudeatzen baitituzte udalaren, erakunde feministen eta emakumeen ehun asoziatiboaren artean. Etxe hauek sortu zituzten politika feminista bultzatzeko eta emakumeen erreferente izateko. Leku hauek elkartzeko, eztabaidatzeko, ikasteko eta ahalduntzeko dira, eta era berean abiapuntu dira emakumeek parte har dezaten udalerriko politikan eta bizitzan. Era askotako gaiak izaten dituzte aztergai eta herriko kolektibo feministen eta emakume taldeen kezkak eta jakimina jasotzen dira besteak beste, teoria, literatura edo genealogia feminista, indarkeri matxista, autodefensa feminista, sexualitatea, abortatzeko eskubidea, emakumeen arteko aizpatasuna, aholkularitza juridikoa eta psikologikoa ematen da, eta liburutegi espezializatuak antolatzen dira. Aurrekariak, Tolosan emakumeen etxearen aldarrikapena, lehen da biziko aldiz, Tolosako emakume eta gizonen berdintasunerako bigarren planaren 2009-2011 ebaluazioan egin zen, eta 2012an Tolosako emakumeek espazio propio baten eskaera egin zuten. Ildo horretatik jarraituz, 2015an Tolosako emakumeen eta gizonen berdintasunerako diagnostikoa eta 3. planean, 2015-2020, berriro ere emakumeentzako espazio fisiko bat sortzeko beharra jasotzen da, jabetza eta partaidetzaren bigarren ardatzeko 214 eta 215 helburu espezifikoetako neurrien artean. 2016an Tolosako plangintza partekatuan, 2017-2027, Tolosatzen programaren barruan lehenengo ildo estrategikoan Tolosa persona ardatz duen herria, ordura arte aldarrikapen izan zena neurri zehatz bihurtu zen 1-3 neurria hain zuzen ere. Horrela, 2016an, ordezkari politikoak eta emakumeen taldeko ordezkariak Basauriko eta Donostiako etxeetara joan ziren gune horietan emandako esperientziak aztertzeko eta proiektu honen abiapuntu bat izateko. Urte horretan bertan era berean emakumeen etxearen lantalde politiko-teknikoa sortu zen. Talde horretan biltzen dira udal gobernua, oposizioko zinegotziak eta emakumeen ordezkariak. 2018an Berastegiko eta Asteasuko alkateak talde honetan integratzen dira. Talde honen helburua da besteak beste, elkarlanean proiektua kokatzea eta gutxieneko batzuk definitzea eta adostea. Horren aritik, hainbat gai tratatu dira, etxearen arrazoiak, definizioa, lan ildoak, eskainiko diren zerbitzuak, antolamendua, kudeaketa eta bar. Halaber, Berdintasun Departamentuko 2018ko aurrekontuan 20.500 euroko diru kopurua aurrikusi zen enpresa bat kontratatzeko, proiektu honen inguruan prozesu parte hartzaile baten bidez hausnarketa bat egiteko herritarrekin, bereziki emakume taldeekin. 2017ko udaberrian, zenbait feminista eta emakume talde elkartu eta Tolosaldeko emakumeen etxearen eskaerari indarra eta forma ematea erabaki zuten.
Horren inguruan, hitz egiteko bilera ireki bat antolatu zen eta izugarrizko arrakasta izan zuen. Eskualde osorako izango zen emakumeen etxe bat behartzela ondorioztatu zen Tolosan kokatua eta parte hartze prozesu bat beharrezkoa zela emakumeek nolako etxea nahi zuten erabakitzeko. Eskaera horrekin 300 sinadura inguru bildu ziren. Gainera, iazko martxoaren 8ko greba feministaren testuinguruan, Tolosaldeako asenbalada feminista sortu da. Bere erronka nagusia emakumeen etxea sortzea da, eta horri begira eskualdeko emakumeen eta eragileen arteko sareak eraikitzea, elkarlanean jarduteko baldintzak sortzea, eta errealitate bihurtzeko plangintza edo bide horria lantzea, eta azkenik, herriko naiz eskualdeko eragile eta herritarrak era honetako ekipamenduaren beharraz sensibilizatzeko komunikazio kanpainak garatzea. Beraz, 2018ko maiatzean hasiera eman zitzaion parte hartze prozesuari eta 2 lantalde gehiago sortu ziren. Talde eragilea, Tolosaldeko asanblada feministako ordezkariek, emakumeen taldekoek, emakumeen orbanakoek eta Tolosako berdintasun teknikariak osatutakoa. Eta emakumeen gune zabala interes duten eskualdeko emakume orok. Prozesu parte hartzailea Elujar aholkularitzako teknikariekin garatu da. Horrela, prozesu parte hartzailea 2 fasetan garatu zen. Lehen fasea maiatzean eta ekainean, etxearen printzipioak, helburua, nolakotasuna, erabilera eta jarduerak definitu ziren. Eta bigarren fasean, irailetik abendura bitartean, etxearen kudeaketa eredua, antolaketa, baliabideak eta abar definitu ziren. Prozesuan zehar guztira eskualdeko 104 emakume ingurup hartu dute parte. Hoiek horrela, Tolosako udaleko udaltaldeek osoko bilkura honetan erabakitzen dute ondorengo konpromisoak hartzea udal esparruan. Bat, onartzea, talde eragilean sortuko eta emakumeen gune zabalean onartutako emakumeen etxearen egitasmoaren zehaztapenaren dokumentua. 2. Babestea Tolosaldeako emakumeen etxearen egitasmoa, balizko aldaketa politikotik harago eta prozesu naiz emaitza alderdi politikoen interesen logikatik kanpo mantentzea. 3. Sozializatzea eta ikusgarri egitea herrian Tolosaldeko emakumeen etxearen inguruan egin den prozesua naiz emaitza bera. Udalaren web orrian, sare sozialetan edo udal aldazkariaren bidez zabaltzea. 4. Baliabide ekonomikoak eta giza baliabidea jartzea, Tolosaldeko emakumeen etxearen jarduna garatu ahal izateko berariazko aurrekontu partida bat izendatuta eta hornituta. Cristian? Bai, kaixo guztioi, erabat ados mozio honekin, bai Tolosa eta bai Tolosaldearentzat hain garrantzitsua eta beharrezkoa den proiektu hau, emakumeen etxea, garatzeko, aurrera eramateko eta errealitate bihurtzeko gure konpromiso osoa adierazten dugu. Mila esker. Bai, Gabon, eta Gabon zuei guztioi, aurpegi asko ezaguna dira, eta gaur nik usten dut, zoriontzeko egun badala, nolabaiteko inflexio puntu bat ere suposatzen duelako Tolosaldeko edo Tolosan kokatutako, Tolosaldera begirako emakumeen etxe hau errealitatea izan dadin beste urrats bat ere badelako, ez? Txosten bat ere gehitu zaigu gure gai ordenean, eta hemen nik usten dut oso argi ikusten dela emakume etxearen gauzatze honetan, oraindik gauzatu ez da egin, baina prozesu horretan parte hartzea ere azpimarratzeko zerbait dela, nola egin diren gauzak eta asmoa ere hori da, edo horrek beharko luke, ez? Guztion artean, bai erakundearen artetik daukan errolagatik edo, baina noski nola ez talde feministen ideiekin eta egitasmoekin bat egindako proiektu bat aurrera eramatea. Nik hemen esan da dago dena, gaina guztion artean adostutako zerbait da, hori ere zoriontzekoa da. Bakarrik azpimarratuko nuke gauza bat, ez? Espazio propio horren aldarrikapena da, egongo da, eta nik usten dut hori importantea dela emakume ikuspegi batetik. Hemen agertzen dira, zenbat bilera egin dian, gune desberdinetan, koordinazioa, nik uste dut gure artean ere askotan, igual, kezkak edo mesfidantzak ere egon izan du dira, baina nik uste dut pixkanaka guztiok salbatzen ere joan geha, iruditzen zaidelako hemen esan den bezala borondate ona ere egon dela, eta bai apostu egingo nuke edo bai nahiko nuke horrela jarraitzea. Eskerren atala ere iruditzen zait tokatzen dela ematea, nola ez Aizaga eta Izpeari, Elujar aholkularitza taldeari oso lan ona egin dute, bikaina egin dute, eta nik uste dut asko errestu duela guztia, orduan lehenik eta behin, unartuko jazue behaiei eskerrak ematea, nola ez,
udal teknikariei eta batez ere emakumeoi, Tolosaldeko emakume guztioi. Hau dokumentu bada, hau papera da, paperak dena aguantatzen du, nik usten den neskak, orain zorionak, eskerrik asko, eta aurrera egiteko garaia ere badela. Aber, lehenbailen, errealitatea dan eta aurrengo hitzordua bertan egiten dugun. Ondo esan. Mozio hau gaur hemen Tolosan onartzea inaundi batean da gune zabalean egondako eskaera bat, ez? Nolabait ikusgarritasuna emateko eskualdeko udalak babesa ematen diotela emakume etxearen proiektuari, ez? Beraz, importantea da gaur mozio hori hemen onartzea. Nolabaiteko proiektuaren zabaltzen nahi horretan, baita ere, erabaki izan Tolosako udaletxean eskualdeko beste udaletxe, gainantzeko udaletxe guztiekin batera, bilera bat egitea eta beste udaletxei esplikatzea pixkat egitasmoaren nondik norakoa. Hori egin genduen hemen otsailaren 18an, bilera hortan bildu ginean 23 pertsona, alkateak Aduna Asteasu, Berastegi, Irura eta Tolosakoak izan ginen, zinegotziak Altzo Anoeta, Bidani Goiatz, Ikastegieta, Tolosa, Zizurkil, Ibarra eta Tolosako berdintasun teknikariak egontzian, eta baita ere Elujarreko bi teknikariak, Aizaga eta Izpea. Han emantzian prozesuaren azalpenak, uste bilera hori importante izan zala baita ere teknikariak zuzenean zituzten zalantza guzti horiek argitzeko gero mozioa baita ere modu lasaian onartu ahal izateko. Dagoeneko gaur, ez dakit agurtza etorrian, zatikan etortzeko azan gaur arratsaldean agurtzeak aipatu di, dagoeneko baditugula Zizurkil, Oreja, Altzo, Asteasu, Berrobi eta Alegiko udaletxetan mozio onartu dela. Beraz, jakin dezazuen proiektuak eskualdeko ikuspegi hori poliki-poliki ari dela hartzen, naiz eta oraindikan seguraski lanean jarraitu beharko dugun, ez? Legealdi amaieran gaude, nik uste dut Tolosako udalak legealdi ezberdinetan hito diferenteak markatu ditula berdintasun atarian eta baita ere berdintasun politika publikoak egiteko momentuan, ez? Niri gustatuko litzaidake legealdia bukatu aurretikan, bai talde motorra eta bai emakumeen gune zabala pixkat elkartzea, datorren legealdiko lanak modu zehatzago batean zehazteko, ez? Azkeneko bileran lan baldintzen proposamen bat zehaztu zen, lan mardula dago egiteko, udalari dagokionez dagoeneko ja teknikariak espediente bat zabaldu du, espediente horrek jaso beharko du memorian txostena, eremu fisikoaren deskripzioa, zerbitzuen deskripzio zehatza, proposatzen den kudeak eta mota, zerbitzuaren azterketa ekonomikoa, arautzeko proposamena eta arautze horretan baita ere emakume taldeak orain arte egin den dinamika berdinean jarraituz ere zer esana eta zer hitzeina badaukagu oraindikan, kontu hartzaileen txostena, idazkariarena eta administrazioak eskatzen ditun txosten guzti horiek, ez? Hori dokumento edo espediente hori luzea izango da, lan mardula izango da. Orduan nik baita ere eskerrak eman nahi dizkizuet emakumeok egin dezuten lan guztia, baina nik bereziki agurtzari eskerrak eman nahi dizkiot lan honen koordinazioan sartu ditun ordu guztiakin, eta hemendik aurrera tokatuko zaion danarekin, ez? Animatzeko. Eta orain, jake etorri zaten, da inbeste etorri zaten, ez dakit norbaitek hitza hartu nahi duen. Bai? Kaixo, atxaleon. Eskerrak eman, lehenengo gauza, indeun prozesua horre ukitzeko zuen mai gainen proiektu bat izugarrizkoa izan da. Bida, emozionatu itena izan da. Emakume bezala prozesu parte hartzaile horretan egotea izan da izugarrizkoa. Asamblada bezala, eta nik uste eta asambladako gehientxunok eskertu deu ukitzea espazio bat ezautzeko, eta gure artene bai ezautzeko, eta asamblada bezala nola markatu nahi den gure bidea eskertzekoa da, zuek albideratzea olako zerbait. Baina falta motatze deu gauzatxo bat. Abendun, esan betzela, abendun mukatu genuen, abendun ingenuen lantalde bat ingenuen, eta hor ginean, eta jarri genitun, urtarriako aktibidade konkretu batzuk, inbehar batzuk. Urtarriako, otsailako, martxoako, apiriako, pixkatik genuen hoi.
Apirilan gaude, gaur renteatu gea indan bilera hoi, bestelako espedientea ireki. Orduan, falta botatzeu, pixkat, zer egingo dan, markatu genuen pauta horiek nola juntian, nun gaude guantxe bertan. Mozio hau, maravilloso eta eskerrik asko denei, hoi eskatu genuen lehenengo gauza, baina gero bat zeuden bai bestelako ekintzak. Eta, gaur renteatu gea bilerataz eta denataz, baina informazio fluxu hoi. Eta ez dakidan elkarma o informazio fluxu hoi korrikan, zuek testigoa guri emateo guzue, eta ez dakidan elkarma edo zerbait, elkarlan hoi mantentzeko eta izateko zubia. Ez? Hoxe. Eta gaurko deialdia, gaur mozioa zehola, enteatu geha de txiripa, ia. Osa, ez genekin, jaken izan barak genuen pixkalen xago gehiongo gainan, garbi. Bale, jasotzen dut, eta, nik esan bezala, asmoa da bilera bat egitea, eta nola baiteko pauta batzuk guztea, legealdia bukatzen da, honek jarraipena izango du, dana dalakoa jarraitzen duna gobernu talde honetan eta oposizioan, baina igual komeni da legealdi eta pago behintzat ondo izteko finkatutako lan horiek pixka gehiago zehaztea, egingo dugu. Bozketa orduan. Aldeko botuak? Aho batez. Hurrengo puntua, beste mozio bat, mozioa apustuetarako eta zorizko jokoetarako aretoak hezkuntza zentroetatik, kultura zentroetatik eta haurrentzako eremuetatik gertu kokatzea mugatzeari buruzkoa. Azken urteotan ikusi dugu apustuetarako aretoen kopuruak, esplikatu behar da, hasi naiz ni korrika baino. Mozioa Podemos taldeak sartutako mozio bat izan da, pleno osoko bilkuraren aurretik lanketa bat egin dugu eta adostu dugu mozio bat, pixka bat zuzenduta alderdi guztien artean, bai alderdi sozialista, Podemos, Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Orduan alternatiboa irakurriko dugu, adostutakoa irakurriko dugu eta bestea bere horretan geldituko da. Orduan, adostutakoa irakurriko dut. Azken urteotan ikusi dugu apustuetarako aretoen kopuruak nabarmen gora egin duela eta horrekin batera ludopatiarekin lotutako arazoak dituzten pertsonen kopuruak ere gora egin du Euskadin, 18 eta 25 urte bitarteko gazteen artean bereziki. Osasun Ministerioko datuek adierazten dutenez, apustuak dira ludopati kasuen bigarren arrazoi nagusia. Makina txanponjaleen atzetik eta 25 urtetik beherakoen artean adizio mota horren indizea 6tik 25 igo da azken 4 urteetan. Euskadiren kasuan, Euskadi eta drogak izeneko inkesta prestatzen da aldiro, droga konsumoaren eta sustantziari gabeko bestelako adikzioen egoera zein den jakiteko, baina ez da jokoekiko adikzioa aztertzen. Adizioen gaineko adituek eta elkarteek aldarrikatzen dutenez, ezinbestekoa eta azterlan serio eta sakon bat egitea problematika horren inguruan. Hain zuzen ere, informazio horik ezak oztopatu egiten baitu Euskadiko ludopatiaren errealitatea kuantifikatzea. Hala, adikzioen gaineko adituek eta elkarteek nola 2017-21 aldirako Euskadiko adizioen 7. planean egindako analisiak aitortzen duenez, problematika berrien artean arazo zehatz bati arreta eman behartzaio ludopatien kapituluan, jokabidezko adizio gisa, batez ere, internet bidez apustuetan hasten diren gazteei dagokienez. 2017-21 aldirako Euskadiko adizioen 7. planean, teknologia digitalen ondoriozko problematikak gora egitearen arriskua adierazten da mendekotasuna eta jokabide konpulsiboak sortzen dituztelako. Era berean, jokoetan aritzeko aukera errazten duten kanal berrien arriskua oso larria da, baina horren inguruan dauden ekintzak oso urriak dira. Dena dela, adizioen eskaintza murriztearekin lotutako ardatzak, ia ez du neurririk jasotzen jokoaren eta teknologia digitalen aurka, beti ere publizitatean eta joko eta teknologia digitalen eskaintzen sektoreak berak izan behar duen autokontrolaz eta erantzunkizunaz haratago.
Online jokoen eskaintza izan den zabalkundea gure herrietako kaleetara ere iritsi eginda. Eta bereziki kalteberak diren tokietan jokoaretoak kokatu dira, baita institutu publikoetatik gertu ere, ikasleak jokoaren eraginpean jarriz eta adikzio arazoak sor daitezkeen jarduera bat normalizatuz. Herri administrazioek egoera horren gaineko ardura hartu behar dute. Horregatik, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu arlo horretan protagonista izan dadin. Udalek ere erantzunkizun handia dute bereziki kalteberak diren herritarrak babesteko neurriak sortzeari eta udalerriko biztanleen ongizatea bermatzeari dagokionez. Hau guztia kontutan hartuta ondorengoa adierazten dugu. Bat, Tolosako udalak beste toki erakundeekin elkarlanean, Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailarekin batera lan egitea, Euskal Autonomia Erkidegoko jokoaren araudi orokorrean apustuetarako lokal berriak irekitzeko aukeraren gaineko baldintzak aztertzeko eta berrikusteko bereziki, hezkuntza zentroekiko distantziak eta era guztietako kulturguneekiko distantziak ezartzeko. Lan horren ondorioz, udalak egokituko du bere ostalaritza jarduerak arautzen dituen ordenantza. 2. Tolosako udalak neurriak hartuko ditu haur eta gazteak hartzaile izan ditzaketen ikusentzunezko publizitate edukien hedapena mugatzeko. Adibidez, udalerrian gauzatzen diren kirol ekitaldietan hain zuzen ere, haur eta gazte horiek gehiago babesteko. 3. Tolosako udalak udaltzaingoaren prestakuntza indartuko du, apustuekin eta jokoarekin lotutako arau hausteen inguruan, bereziki adin txikinkoei begira, legez ezgaitutako personei eta jokorako sarbidea legez murriztuta duten personei begira. 4. Tolosako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio Euskadiko ludopatiaren diagnostikoa aldizkako Euskadi eta drogak inkestan barne hartzea, edo berariaz, horretarako egin daitezkeen ikerketetan online plataformen eta hoien irismenaren inguruko datuak landuz. 5. Tolosako udalak eskatzen dio Eusko Jaurlaritzari sortu berria duen Euskadiko jokoaren behatokiaren egitasmoarekin jarrai dezala. Behatokiaren eginkizun nagusietako bat, Euskadin jokoaren errealitatea zein den ezagutzeko diagnosi zehatza egitea da. Ezagutza eguneratuaren arabera, politika publiko eraginkorra gauzatzen joan ahal izateko. Bereziki aintzat hartuz, joko zalekeriak adin txikikoengan izan dezakeen eragina eta horri aurre egiteko hartu beharreko neurriak. 6. Tolosako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio, 2017-21 aldirako Euskadiko adikzioen 7. planaren ekintzak zabaltzeko, apustuetan eta zorizko jokoetan sartzeko aukera kontrolatzea aldera, arreta berezia jarriz online apustuen esparruan. Era berean, neurriak eskatzen dizkio apostuekin eta zorizko jokoekin lotutako adizio jokabideen aurka borrokatzeko, jokoak dituen ondorioei buruzko informazio kanpainak eginez, material inprimatua eta idatzizko, irratizko, telebista bidezko eta internet bidezko prensa baliatuta. 7. Tolosako udalak ludopatiaren aurkako sensibilizazio kanpainak egingo ditu, arazo horren inguruan lanean ari diren tokiko erakundeekin batera. 8. Halaber, Tolosako udalak bere gizarte zerbitzuak ludopatia arazoak izan ditzazketen personen eskura jartzen jarraituko du euren adizioaren tratamendu egokia eskain dezaketen zerbitzu egokietara bideratzen laguntzeko. Bueno, bai, gero eta handiago den arazo larri baten aurrean gaude, eta arazo hori aurre egiteko mozio hau aurrera pauso bat dela uste dugu eta horregatik mozioarekin bat gadoz. Arratsaldeon, bueno, egia esan eta mozioan oso ondo adirazita dago, momentutan ludopatia arazo larria bihurtzen ari da, momentutan jokoan apostu egiteko daude aukerak izugarri handitu dira, internetek ekarri du hori, neurri handi batean. Adin bat daukagunok batzen geha, hasi batean bingoak eta jarri zituztenean, eta gero makinak txampon jaleak eta, egon ziren arazo larriak, familia askotan horrekin. Eta egin gertatzen nahi da, arazo hau, aragotzen nahi dela, ez helduen artean baita, ere gazten artean online plataforma bidez, eta nik personalki kaso batero beste ezagutzen dut, ez. Eta gaina ematen diren errestasunak, dagoenen bombardaketa publizitarioan non nahi dago hoien zea, eta ematen zuzten errestasunak, ez da, €100 erralatzen dizkizugu, telebistan ikusitekea iragarkia, baldin eta gure webunean apostu egiten badezu, ezta. Eta egia esan, komunitate autonomoan, orain dela 4 bat urte onartu zela, menpekotasun legea, lege horretan oso argi eta oso mugatzailea da zenbait aspektutan, esatelako
alkoholaren konsumoaren aspektutan, batzutan, guri iruriz, igual ridikula iritsita zenbait puntutan, baina gainetik pasazan gai hau, ez ginen konturatu. Ez ginen konturatu, ze hau legebiltzarren eztabaidatu zen, eta ingo taldeak ez zion honi behar zuen jaramona egin. Eta gero ikusiko horren ondorioz esaterako, hain telebista publikoan edo irrati publikoan dauzkagula apostuetxeak kirol programak ikusten, hain zuzen gazteak gehien ikusten duten programa telebistan, beste ikusten bali baute telebistan, konsumo iturak aldatu egin dira. Gau bertan, itzulia ikusten egiten ez bazkalostean, tantxe, itzuliaren babesle nagusia bitako kirol etxe bazan. Badakigu udal kompetentzia ez dela kasu gehienetan horre eragitea, baina bai atentzioa ditzea eta bai horren gain ardura dutenei esatea izuen mugitu eta alit azkarren mugitu, ze arazo larri baten aurrean gaude. Baina badauzkagu udalak ere eragiteko moduak, mozioen aipatzen den azkeneko puntuan prebentzio zerbitzutik, hori indartuta, hori kontu gehiago hartuta, baina Tolosaren kasuan hor dago behatu dira frontoian, eta gu badakigu bibikako txapelketako peletoariak zera ematen soinean, eta zer zegoen behatu dira frontoiko paredetan pegatuta, ez? Apostu etxe baten publizitatea. Bueno, igual hortik eraten hasi beharko nuke, seguramente ez da gure gaia izango, gure atzetik etorriko direnen gaia izango da, baina ikusten Tolosako udalak ere gogoeten beharko lukela behatu dira frontoian daukagun publizitate horren baitan. Gu baestuko dugu jakina, mozioa, baina gogoetarako puntu hori bintzatu zine genuen. Bai, guk ere erabat bat etorri ginean hasieran aurkeztu zen testuarekin gehien bat adin txikikoko babesteko neurriak hartzeko horrekin. Lehen goizean komentatu dizuet, baina Tolosako udalak badauka prebentzio teknikari bat, gainera aurten komentatu dugu urtero egiten delako adin txikikoak babesteko kanpainak, eta kanpaina egiten den programa hori nolabait tokatzen da orain berritzea, ez? Pixka zaharkituta gelditu zaigu, urtez urte beti kanpaina berdintsua egiten delako, orain kontan berritu egingo da, eta orain momentu honetan ondo datorkigu gai hau ere aurre ikusteko kanpaina horretan. Beraz guk ere babestu egingo dugu. Ez dakit hitza hartu nahi zuten, ez? Bai, orduan bozketara pasako ginen. Aldeko botuak, hau batez onartu da. Hurrengo puntua ja, galderak eta eskaerak. Kaixo, Gabon. Bueno, ni motx jungoa, asteburun izan dugu merkatarien batzar orokorra, auki genuen aukera aldun hautagaiei entzuteko ere bai. Eta, pixkat han azaldu zen galdera baten ingurun itzein nahi nun, ez bakarrikan han azaldu zalako galdera, baizik eta lehenagotikan ere bai kezka bat aipatuta zigutelako lehenago, ez? Pixkat, gaia Fikoban eta egiten dian outlet feria handi hoien ingurun galdetzeko asmoa neukan. Kezka guri aipatu zigutena bai izan zen arduratuta zeudela jartzen dan publizitatearen ingurun. Jartzen dian tokiak oso ikusgarrik diala, kartelak eta jartzen dian kartelak oso tamaina handia eukitzeuela eta ez oteien kalte ingo benetan tokiko merkatari txikiei. Eta mendikan proposamena pixkat landu dadin beste behar dan batzordetan edo asmoa baute daukazuen lantzeko gaioi ez dakit, neurri aldetikan, kokapen aldetikan edo nolabait mugatzeko asmoek baute dezuen eta baimenak eskatu behar baldin badituzte olako publizitatea jartzeko baimen horiek arautzeko eta mugatzeko. Bai, arratsaldeon, egia esan gai horrekin oso kezkatuta gaude eta izan dira outlet guztiekin eta Tolosankorekin elkartzaren garan guztietan kartel hau izaten da, urtean bitan izaten da eta bai udal zerbitzuetan edo kartel guzti horiek kentzen dira, jarri bezain pronto kendu egiten dira. Arazo hau herri guztietan dago, espediente bat edo iriki dugu udaletxe honetan
izan zen edo azkeneko aulet honetan, Merkataritza Federazioak idatzi bat bidali zigun udaletxe guztiei, denen artean edo, eta zinegotzi guztiei zuzendu ziguten, gehien bat edo federazioaren bidez edo analako fikobari idatzi bat edo pasatzea, gehien bat kezka horrekin, ez da? Kezka horrekin, eta enpresaren izena badago, eta ia udaletxe ezberdinak espediente bat irikita dago. Gai hau, burrengo merkataritza batzordean aipatu nahi nuen, zatik azkena luzea izan zen oso, baina hau hain dela 2 asteko gai bat izan zen horregatikan beraiek atera zuten baita igandean ospatu zen batzar horretan. Baina baiat gideratuta dago bai Merkataritza Federazioatikan, udaletxeko zinegotzi guztiei eskatu digute atxikitzea idatzi bati, gehien bat edo gai guzti horiek eta fikobari edo eskatzen edo gai horiek edo nalako. Egia esan baita Merkataritza Federaziotik bai jartzen duen enpresaren edo kontaktua jarri digute, eta gure sailean edo espedientea irikita dago, berai helerazteko argazkiak aterata daude, jartzen duten bakoitzean, nola kentzen ditugu, egia esan azkeneko horretan baita leku handitan pegatu dituzte, kolakin pegatu dituzte edo denbora desiente, eta herri guztietan izan da, bai Tolosan, Zarautzen, Donostian, eta olako guztiotan, eta denen batera eta espedientea irikita dago. Baina izan da azken hilabeteko gai bat. Eta horregatik atera zuten batzarrean. Nik gogoeta bat inenun gure taldearen izenean, bat izan genuen berri baten inguruan, alegia zegoenak inbertsio funtsak Euskaltelen kapitalik zatirik handiena eskuratu izana, ez? Eta kartzen dugu gaia ona, iruditzen zaigulako, eta hala delako Euskaltel sortu zelako guztion inpostuenetatik ateratako diruatik, gure aurrezkiak ematen zituzten mozkinetatik, eta Euskaltelek disfrutatu zuela fizuntzutikoko sarea bat guztiok pagatutakoa. Eta poltsara atera bertzuenean, ia musutruk eman zitzaiona Euskalteli. Egin bera hasi izan, Patxi Lopezen garaian, kutxa egiteko akzioak. Eusko Jaurlaritzak Euskaltelen zituen akzioak saldu zutenean. Jarraitu du, kutxek, kutxabankek momentu honetan, Euskaltelei buruz deraman politikarekin. Eta iruditzaigu, ardugarakeri oso handia, egungo Eusko Jaurlaritzak jakinaren gainean zegona, zertan asa izen, ze asmoetan ari zen, nolabait esikusiaren egin, urrats eraginkorri behintzat eman izana, eta haienek aibiltzea, esan ez, pentsatzen dugula egoitza soziala Euskal Herrian jarriko dugula. Zepor, arazoa ez da egoitza soziala bakarrik, arazoa da Euskaltelentzat, Euskal Herrian lanite duten espentsa guzti horietan hori hemendik mugituko baliz etorkizunea, eta ez dago arrazoi prestatzeko bestela gertatuko ez denik, eta hor daukagu gamesa momentu honetan Siemensekin dozkan arazoi guztiak, ezagunak direnak, eta eutzetzagu, gu guztio pagatu dugun sare bat, guztion sortzen lagundu dugun enpresa bat, nola, arduan politikoek, utzi duten, 3 batzuen esku, eta 3 horiek izan dezakete ahalmena, enpresa hori Euskal Herritik atera, eta gure ehun industriari kaltea handiak egiteko hori bat. Eta ez horretan, eta ja ikuspegi personaletik, ni nahiko frantximenta naiz, Frantzia asko gustatzen zait, Frantzia asko oso ondo dituztela. Eta egiten dutena oso ondo da, enpresa estrategikoak zaindu, eta Frantziako gobernuak ez dauka baten patxurik astone dirua sartzea, eta horrekin kafi kompetentzia egiten balin badio, Peugeoten dirua saltzea, Frantziako elektrizitatea sarea ez da pribatizatu, nazionala da. Eta Euskal Herrian, Frantziatik Pirenon iparraldea gehiago behiratzen dugun, eta zen beste Pereroren hegoaldera. Eta nik uste dut, momentu honetan, ardura zukatenek Euskal Herrian operazio kamusten saiatzeko utxein digutela. Utxein digutela guztioi. Hiritar guzti hori eraikitzen lagundu dugun hiritar guztioi, gure inpustukin eta gure aurrezkiekin. Bueno, Gabon, nik erteraz itzengo dut, bale.
Somos miembros de TOPA y la última vez en la que acudimos aquí fue en el pleno de enero. Desde entonces se han venido realizando en el Triángulo unas concentraciones que de alguna forma, desde nuestro punto de vista, muestran que hay otra realidad que esa que la señora alcaldesa le informan en los despachos a los que acuden. O sea, hay gentes que tienen quejas de la sanidad que están recibiendo. El hecho de que las quejas no se presenten de forma individual, que es como se está solicitando, es debido a que hay gente pues, que en principio no tienen costumbre de hacer esas cosas, les sobrepasan esas cosas, y por otro lado hay gente que tiene miedo a presentarlas. Pero, desde luego, el malestar existe, es una realidad y se está demostrando cada 15 días y se va a seguir demostrando, y por lo menos esa es nuestra intención, cada 15 días en el Triángulo. Bueno, hay otra parte de gente que está acudiendo también al Triángulo porque, bueno, tras la información que sacamos nosotros a partir de la asamblea, de la última asamblea que hicimos, la gente está dándose cuenta que la cantidad de dinero que estamos recibiendo esta comarca en relación con el resto de comarcas es bastante menor que ellas, y entonces por eso están solicitando una equidad en la atención sanitaria. Están diciendo, nosotros cumplimos con nuestras obligaciones de pagar nuestros impuestos, nosotros queremos los mismos derechos que el resto de comarcas. Y los mismos derechos no parten de palabras bonitas de que nosotros garantizaremos que la calidad de atención sea igual al resto de comarcas. La calidad de atención de alguna forma se asegura con misma dotación económica en las distintas comarcas. Y esta comarca está recibiendo 30% menos de dinero que el resto de comarcas, lo que hace que ese garantizar sin hacer nada por conseguir que tengamos la misma dotación económica es eso, lo que antes decía, palabras bonitas. Bueno, como decía, en enero más o menos, en el pleno de enero vinimos. En el pleno de enero os comunicamos que teníamos una información que habíamos estado trabajando mirando el presupuesto de sanidad en el año 2017, que eran en aquel momento los últimos que habían estado en funcionamiento, y os comunicamos que si, pues que eso que acabo de contar, que nuestra comarca, nuestros datos, estaba recibiendo 10 millones de euros menos al año que el resto de comarcas de Guipúzcoa, como si tuviésemos la misma población. Nosotros, el cálculo que hacíamos tanto recibe nuestra comarca al año por persona. O sea, no es cuestión de un problema de que aquí hay menos población y allí hay más población. No. Con la misma población, la cantidad de dinero de menos que ha recibido esta comarca en los últimos 10 años, en los últimos 8 años, son 10 millones de euros menos por año. Si a eso le sumamos el que en esta comarca, en los últimos 35 años, la fecha en la que se empiezan los hospitales comarcales en Guipúzcoa, desde entonces aquí no se ha invertido en infraestructura inmobiliaria, no se ha hecho ningún hospital público, mientras que en el resto de comarcas sí que se ha hecho. Eso supone otros muchos millones de euros, pues tendríamos más de 60 posiblemente, pues tenemos ahí esos 60 más 10 millones de euros por 8, 140 millones de euros han llegado de menos a esta comarca en relación con el resto de comarcas de Guipúzcoa. Era una noticia que desde el punto de vista era una noticia importante, pero para nuestro asombro, pues nada,
pasó desapercibida, al parecer, por parte de las autoridades del ayuntamiento, en concreto por parte de los partidos que están en el gobierno del ayuntamiento, porque ya han pasado 2 meses y medio y ni acudieron a la asamblea a la que nosotros les invitamos, ni nosotros en ningún momento. Y a nosotros nos llama la atención, o sea, que haya una información de ese calibre en el que resulta que hay una información en la que se ha recibido o se invierte un 30% menos de dinero en esta comarca en sanidad y resulta que no pasa nada, yo me imagino que si eso ocurriese, pues por ejemplo para los presupuestos del ayuntamiento, que alguien informa al ayuntamiento que, oiga, es que nos hemos enterado que llega al Ayuntamiento de Tolosa un 30% menos que lo que les llega al resto de ayuntamientos. Esta sería la actitud normal, habitual y demás. A mí, desde luego, me llama muchísimo la atención. Entonces, nosotros nos preguntamos, bueno, ¿y esto por qué puede haber sido, no? ¿Por qué puede haber sido? ¿Qué Javi, ocurría? te pediría que abreviaras un poco, ¿eh? Sí. A ver, ¿cuál es la pregunta? Yo creo que es información interesante a plantear. Si quieres, Javi, podemos quedar un día, hablamos de información, No, pero no, este es un punto este es un punto del Pleno Municipal, Sí. que estamos aquí toda la corporación. Ruegos y preguntas. Entonces, Haré la los pregunta, ruegos, si quieres luego haré quedamos y los podemos ruegos seguir hablando. y haré las preguntas. Yo haré los ruegos y haré las preguntas. Estáis estimulando a que los ciudadanos vengan a los plenos y participen. Eso es lo que estamos haciendo, viniendo a los plenos y participando. Entonces, desde ese punto de vista, es lo que queremos hacer. Bueno, entonces, nosotros nos preguntamos, ¿qué ocurre? Que es que esa información no era nueva para vosotros. Vosotras sí conocíais que a Tolosaldea llegaban un 30% menos del dinero de las inversiones en sanidad y, bueno, para vosotros no tenía ninguna importancia y habéis seguido para adelante. ¿O no le habéis dado importancia a todo eso? ¿O qué ocurre? Que habéis ido a los despachos a los que decís que acudís frecuentemente y en los despachos os han dado otra información que os han tranquilizado. No debe haber, en nuestro análisis, nos parece que eso no puede ser cierto, parece que la información que hemos sacado debe ser bastante cierta, entre otras cosas porque nos hemos basado en los presupuestos oficiales, o sea, nosotros no hemos sacado nada de ningún otro sitio, los hemos sacado de ahí. Y si desde luego pienso que hubiese otra información que os ha tranquilizado, que os han dado en los despachos, esa información habría salido para contrarrestar a la que hemos dado nosotros. Entonces, esa información ha salido, ya han pasado 2 meses y medio y ahí no ha pasado nada. Porque lo que os dijimos también en el anterior pleno y en este os volvemos a repetir, la información que os dan en esos despachos no es de fiar. La información que están dando las autoridades sanitarias no son de fiar porque son juez y son parte. No es una cosa que la digamos nosotros, los de Topa, es que es algo que también lo dijo en su momento 300 sanitarios que trabajan o que viven en Tolosaldea, que decían que las evaluaciones que hacían sanidad no podían ser que diesen esos resultados tan buenos con esas infraestructuras, esos ratios, esas cosas. Javi, ¿cuál es la pregunta, por favor? Vamos para la pregunta. Yo ya voy para la pregunta. Estoy planteando esto. Yo a la pregunta ya iré, no te preocupes. Entonces, sí, ya sigo. Los 300 sanitarios y ahora resulta que incluso los mismos jueces están poniendo en duda la veracidad de la información dada por Osakidetza, que ha supuesto en concreto en las OPEs de Osakidetza que incluso el consejero de Sanidad tenga que dimitir. Javi, me vas a permitir, no te voy a permitir que mezcles la clínica con las OPEs, con no sé qué, con no sé cuántos. Entonces, si tienes una pregunta, te dejo que me la hagas y si no… Tengo preguntas. Yo lo que vengo a plantear es que el ayuntamiento, la alcaldesa, los concejales tienen una gran responsabilidad sobre la atención sanitaria que recibe la población de Tolosaldea. Nosotros no decimos
nosotros no decimos que nosotros tengamos o que vosotros tengáis que plantear cuál es la política sanitaria con Tolosaldea, pero lo que sí tenéis que plantear, y es vuestra responsabilidad de todos los políticos, es que defendáis que la atención sanitaria que reciba Tolosaldea sea absolutamente igual, equitativa, que dice nuestro señor, decía nuestro señor exconsejero y nuestro Lehendakari, equitativa con el resto de comarcas. Eso es una responsabilidad de este ayuntamiento. Este ayuntamiento, si resulta que se entera que reciben un 30% de inversión menos sanitaria que el resto de comarcas, este ayuntamiento tiene que reclamar, este ayuntamiento con todos los partidos políticos, tiene que reclamar, porque esto es una cosa que no afecten a los rojos o a los verdes, a los rubios, esto nos está afectando a toda la población de Tolosaldea. Toda la población de Tolosaldea tenemos que defender, los políticos, los movimientos sociales, los sindicatos, todo el mundo tenemos que defender que la calidad de atención que recibamos sea absolutamente igual que el resto de comarcas de Tolosaldea. Entonces, que me he perdido, espera un momento que vuelvo. Yo pienso que esto tiene que ser una reivindicación conjunta. Todo el mundo tendríamos que reivindicar esto, como en su momento se reivindicaron los alcaldes. Tenemos que estar a la altura de las circunstancias que tenemos que estar a la altura de la población que tenemos y tenemos que dar una atención de calidad. Tenemos una responsabilidad, o tenéis una responsabilidad importantísima. A ver, y vamos a las preguntas. Me ha llamado la atención al revisar el programa, en concreto no he podido acceder al programa del PSOE, pero he accedido al programa que... Si todavía no lo hemos sacado. Bueno, me extraña mucho. Javi, el ¿qué programa? panfleto ese tan bien editado. Todavía el programa no lo hemos sacado. Bueno, que te lo daré en mano. A lo que me refiero si tienes es... alguna pregunta te lo contesto al momento, no te preocupes. A lo que me refiero es al programa ese al panfleto ese tan grandecito. El programa todavía no lo hemos sacado, no te preocupes, que ya te lo entrego. En el que habla, en Tolosa hay, vamos a dar la solución o tal, o plantear soluciones a las verdaderas necesidades y preocupaciones de los aldeanos. Nosotros pensamos que la sanitaria es una preocupación importante para la población de Tolosaldea, demostrada en las movilizaciones que se han hecho en los últimos 8 años, demostrada en estas concentraciones que os estamos comentando y demostrada. Y en cambio, en ese programa, que no es un programa, pero que vamos, más o menos plantea las cosas que esto, no hay la más mínima mención al aspecto sanitario. Porque todavía no lo hemos sacado. Javi, ¿cuál es la pregunta? Mi pregunta es, pero no podemos ¿estáis conformes con la atención sanitaria que estamos recibiendo en Tolosaldea por parte de este concierto económico con la Clínica de la Asunción y con esta situación de infradotación respecto al resto de comarcas, un 30% menos de dotación, y no vamos a hacer nada más de lo que se está haciendo? Bien, no vamos a hacer. Bien. ¿Por qué? Javi, porque lo siento, y de verdad te digo. una puntualización pequeñita. El día pasado nos comentabas también, más de una vez nos has comentado, que te has reunido muchas veces con las jefaturas, que te has reunido muchísimas. La verdad es que la efectividad de esas reuniones, ya lo siento informarte, pero es prácticamente ninguna. Y me remito a los hechos. Esos datos que os comentábamos de los 10 millones de euros, esos datos que comentábamos se referían a los presupuestos de 2017. Posterior a la Asamblea hemos estado trabajando los presupuestos del 18 y del 19. Los presupuestos del 18, la diferencia ya no es de 10.300.000, es de 12 millones de euros, y la diferencia en el 19 son de 13 millones de euros. O sea, la diferencia va aumentando anualmente entre nuestra comarca y el resto de comarcas. O sea, esas reuniones que estás manteniendo, en principio, por los hechos no los conoceréis, no están sirviendo para nada. Ya es momento, creo, que pasemos de hablar y de esto a realmente reivindicar. No se puede ir a pedir, no se puede ir a mendigar, hay que ir a reivindicar. Todos juntos, todos los partidos políticos juntos, todos los ayuntamientos juntos,
todo el mundo a reivindicar lo que nos corresponde, porque lo pagamos, igual que el resto de comarcas. Entonces, ¿he hecho la pregunta? Sí, ya has dicho, Ya has he hecho dicho la pregunta. Has dicho Muy la bien, pregunta, pues eso. Javi. Bueno, tú has mencionado la reivindicación en aquellos años de los alcaldes, de todos los alcaldes de esta comarca y de diferentes partidos políticos pidiéndole la concertación al Gobierno vasco para dar para que la clínica no se cerrara en aquel tiempo. Los números, me imagino, porque yo no los conozco, la verdad, los números que tú sacas así tan airadamente, supongo que se derivan de que la clínica es una clínica privada, no es una clínica pública, que da atención sanitaria pública a través de la concertación del Gobierno vasco. Bueno, y eso es una cosa conocida. Por eso, es que no me estás diciendo tampoco nada nuevo, Javi. Y esos números, pues yo no sé, pues habrás hecho los cálculos que hayas hecho. La clínica no es una clínica pública, es una clínica privada que da atención sanitaria pública a través de la concentración. ¿Y qué es lo que nosotros reclamamos en el Gobierno vasco y a la delegación de Osakidetza? Que Tolosaldea tenga la misma atención sanitaria que el resto de comarcas. Y no voy a abrir un debate con esto. Estamos en el punto de ruegas y preguntas. Como te digo, si quieres quedar un día, como hemos quedado muchas veces, hacemos las reuniones y yo tengo la libertad de ir a las asambleas que creo oportunas, Javi, con toda la libertad del mundo. Y si quieres quedar un día, sabes que con solo una llamada podemos estar, no hay ningún problema. Y si yo quiero estar contigo, tampoco tengo ningún problema porque te llamo y sé que podemos estar. Pero yo tengo la libertad de ir a aquellas reuniones que creo oportunas, creo. No vamos a entablar, no, se ha acabado. Has tenido muchísimo tiempo, Javi, lo siento, no, se ha acabado. Beste galdera bat, beste norbaite egin nahi du. Javi, estoy diciendo que no tienes opción a hacer otra pregunta porque has pasado muchísimo tiempo, estamos aquí 17 personas y lo siento. No, has tenido tiempo, muchísimo tiempo para hacer la pregunta, te he contestado y ahora vamos a dar paso a una pregunta de otra persona, si te parece. Bien, la mía es muy sencilla. Yo voy a preguntar si el consistorio va a hacer absolutamente algo o absolutamente nada sobre el problema sanitario. Y me gustaría saber si vais. No es ya lo que llevamos haciendo no sé cuánto tiempo, 1 año o 2 años, sino si se va a hacer. El Alto Dema ha invertido en infraestructura el Gobierno vasco y la consecuencia de esa inversión en infraestructura es que está dotando de más presupuesto a esa zona. Sin embargo, aquí no dota de presupuestos en infraestructura, ya que tenemos un hospital que es privado y las infraestructuras que se están modificando la hace la empresa privada. Yo no sé si el Gobierno vasco le da subvenciones o no le da subvenciones o a cambio de esas obras recibe otra serie de cosas, pero es hecho que si la empresa privada es la que invierte el dinero y por lo tanto no es empresa pública, ¿a quién se le quita esa mayor inversión que se necesita en esta comarca? Pues a los usuarios. Y los que corren el riesgo son los usuarios. Y mi pregunta es esa, ¿el consistorio va a hacer algo al respecto? Nada más. El consistorio, como lo he comentado antes, como siempre lo que reclamamos es la misma atención sanitaria pública que el resto de comarcas. Es verdad que Tolosaldea está en una situación diferente al resto de comarcas y eso hay que ponerlo también encima de la mesa, que es lo que deberíamos hacer. Beste personaren batek galdera egin nahi du, bai. Txoin, porque no te oigo. Yo no solo quería, bueno, lo del tema de la Asunción más o menos todo el mundo conoce, pero yo creo que lo del tema del ambulatorio también clama al cielo, cómo se está trabajando. Lo que no es normal es que el día 1 te reciba el médico para hacerte una analítica
y tarden 7 días en hacerse esa analítica, cuando todo el mundo sabemos que si a ti te hacen una analítica a las 9 de la mañana, está validada para las 2 del mediodía y tardan otra semana en darte los resultados. Te quiero decir qué sanidad tenemos, ¿eh? Yo no sé si en el ambulatorio las cargas de trabajo son tan importantes, pero claro, a mí ya me gustaría que un alto cargo de los de Osakidetza, cuando se tenga que hacer una analítica, venga a Tolosa y va a tardar 13 días en que le den un resultado. Es que eso clama al cielo, ¿eh? No solo lo de la Asunción, lo del ambulatorio, No. yo no sé las cargas de trabajo que tienen, pero claro. No tengo conocimiento de lo que se tarda en dar una analítica, pero lo voy a preguntar. Ya miraré, por si. Porque te digo yo, Vale. Beste galdera bat beste persona batek? Ez? Bueno, orduan hemen bukatuko dugu osoko bilkura. Igande honetan udaberri dantza taldean erromeria dago, daukagu gure txokoak antolatzen duen ardo txuriarena, beste. Korrika pasatzen da baita ere ostegunean, beraz animo eta hurrengurarte.